Kaixo, arratsaldeon, ni Igor naiz, eta, gaurko egunean guk GameMakereko plataforman diseinatutako bideojokoa, arkade bideojokoa pizkat aurkeztuko dizuegu, nola funtzionatzen duen. Hasteko gure bideojokoa nahiko simplea da, motatako bideojokoa da, eta batez ere superbientzia modukoa. Zeren aldiran, joko honen helburu nagusia da, azken finean, aldiran punto gehien lortzea hilgabe, gure etxaiak guri hilgabe. Eta hasteko gure jokua ejekutatzeko, ejekutar botoien izakatuz ejekutatzen da. Eta gure pantalla osoan ikusi aldezakegu jokua. Eta ikusten duzuen bezala daukagu puntuazioa, eskore goiko aldean. Eta platonak hartzen dut baikoitza, sumatzen joa. Kontuztik hilbihar dugu gure txaiekin, zeren ikutzen bade gaituzte bere alaiko gea. Osea, esan dizuen bezala, aldiren puntu gehiena lortzea da helburua. Eta, ikusten dizuen bezala, gure jokoa pixka bizia emateko, fondo musika dauka. Eta pertsonai salto egiten duen bakoitzean, ez dakit ondo aitzen duzen ala ez, baina baita doinuak egite ditu. Eta hor, ikusten zuen bezala, gure pertsona hiltzen den bakoitzean game over eta bere soinu karakteristikoarekin agertzen da. Era baita gure puntuazioa berri reinizatzen da, eta berriz joko hasteko esbeiz botoia esakatuz egin aldatzekagu. Era baita ikusten duzuen bezala, gure txaiak geroz minutu bat eta pasatutakoan geroz eta azkarragoa etortzen dira. Eta, gero jokoak askoz ere zailagoa egiten du. Eta, hori da guztia.